Bueno, jarrai dezagun sari banaketekin. Orain pasatuko gara D mailara. Eta D mailan banatuko ditu sariak. Okerrez banago. Xabi Matarrantz? Bai, kultur zinegotziak. Bueno, bertso ataletik hasiko gara eta bi aipamen ditugu. Lehenengoa, itxaropena bertsoaren idazlearentzat Alain Goikotxea Iturriotz. Beste aipamena, Katjalin Zurutuza Eskisabelentzat izango da Irulegiko eskuaren bertsoagatik. Eta bigarren saria jasoko du Amets Zubizarreta Etxanizek, Putreak kabian bertsoagatik. Eta lehenengo saria berriz, Izadi Furundarena Agirrek jasoko du, dantza, bertsoagatik. Prosa sailera pasako gara, eta 3 aipamen ditugu hemen, lehenengoa Enare Grasi Barandiaran Imazentzat, abandonua. Idazlanagatik. Beste aipamena, Nora Alkalde Maaberentzat, 30 egun isilik idazlanagatik. Ez dago. Jasoko du norbaitek, utziko dugu, oso ondo. Eta beste aipamena, Manes Martin Munduaterentzat, beldurra idazlanagatik. Bueno, eta prosako 3 sari ditugu, 3. saria jasoko du, Irati Oa Montero Tran, Iratiren zaindaria idazlanagatik. Bigarren, animatu. Bueno. Vale. Bigarren saria, Amets Zubizarreta Etxanizentzat, ez irakurtzeko gutuna. Eta lehenengo saria berriz, Maria Arozena Margaretorentzat, 1182.